Iepa, Konstituzio Plaza Donostian azken eguna eta gaur marmitako lehiaketa. 19 parte hartzaile eta bikoteka sukaldatu behar dute. Azer nolako giroa? Errezeta ja buruan daukagu eta gero ja etortzerakoan hemen ja urduritasuna etortzen da, ezta? Eta ja hasten zera pentsatzen denbora nola dabilen eta horrela joten da eguna, ezta? Aurreneko 2 urtetan ez ginen etorri, baina erostikan bai. Eta gero, eta irabazita... Ez da preciso. Zu parte hartzea, kiroletan bezala. Hori da. Danak esatu duten, parte hartzera gatoz da gero danak irabazi nahi dute. Barkatu, alden goxuen egitera. Naga igual txoiten dugu, bakarrik, bueno, zozer igual, batzutan hobeto atetzen da, bestetan ez. Eta zergatik ateatzen da batzutan hobeto eta bestetan ez? Ez da, ni nola esango zatxu, ni honek ez da egiteta. Doping? Pizka bai, Ze behar dezu, berotzeko eta giruan sartzeko eta... Hori da. A ber, dale. Gozalduta gero, berreantea. Gero esatu, sekretuik ez da, nola ezetz, kortafuego, esaten da, Bai, beste ikusita, guk ere egin dugu un poco más rudimentario, Zer zabitzaten, denbora guztian albokoi begira zer egiten duten edo? Baina, bueno, gu lehenengo aldia da, eta, bueno, beste ikusita, Azuek estreinua, lehenengo aldiz. Bai. Eta esan dezue, bueno, batzuk animatzen baina gube bai, ezta? Bai. Uste dut gure hiriak behar dula giro hau. Zergatik hemen ez gaude bakarri Donostiarrak, ezta? Baizik eta marmitako egitea ere etortzen dira laguna beste herrialdetakoak eta bar, eta hori hor politxa izaten da. Gero etorrikoa da kuadrilla danak, honean. Eta gero hemen izugarrezko giroa ongo da, ondo? Gero hemen bazkalduko deudanak eta gero kafe hartzea. Hori bai kuadrilla ona, bi lanian da beste dena bazkaltzea. Hoi da, bez? Hola dijoa dana. Bakarrik zuak eta hori dana ez. Elatua eta zuak ez, inberdi alako gauza, jendea motibatzeko eta zezo egiteko berezia. Hemen zer da, sukaldaria eta pintxe edo bio sukaldari edo nola antolatzen zarete? Bio sukaldariak. Oso ondo. Bai, pintxea eta... Bueno, a ber, adostu, Bio sukaldariak. Hau, ez. Bai, bueno. Borroka txikiak egiten ditugu batzutan. Zenbat gatza bota, tomatea botala ez bota, hor eztabaidan aritzen gea. Hori da saltza, ez da? Bai, bestela oso aspergarria izango zen. Guretzako euskaldunentzat marmitakoa plater izugarri garrantzitsua da eta toki guztietan diten da denbora hontan eta toki guztietan ona eta toki guztietan desberdina. Adibidez, bere puntuan ez baldin bada, arraia geixkoin baldin bada, patata gor txamarratera dela, eta bueno, hor erabakila arresa da. Baina bat baino gehiago juntatzen dinean, pixka bat nahiko berdintxuak, zaila zaten da, eta hor nik uste profesionaltasun handia sartzen dugula lana, Zartuko bentamila gurekin.